Duela 7 urte sortu zen Larrabetzun literatura eskola. Urte hauetan ibilbide xumea egin du eta Euskal Herri osora zabaldu da ekimena. Hilero literatur zaletuak elkartzen dira literatura eskolan. Saioak gaik antolatzen dituzte. Urrian Bilbon hasi zen eskola eta maiatzaldera bukatuko dute Iruñan. Lehenengo saioan Jose Azurmendiren manifestu atzeratua izan zuten aztergai. Bartzelonatik 2 gonbidatu. Maria Kolera eta Ibai Atutza, literatura eskolako lagun eta Bartzelonan irakasle. Manifestu atzeratua irakurri eta testu inguruan kokatu digu Ibaiek. Jose Azurmendiren manifestu atzeratua poemaren irakurketan moduko bat. Eta berez egin nahi duguna da, olako Euskal Herrian oso ohikoak ez diren literaturi irakurketak ekartzen saiatu modu batera edo bestera. 78 da berez historikoki ez da momentu oso markatua, hori oraindik Franco bizi dagoelako eta Euskal Gatazka bizi dagoelako oraindik. Baina poema honek markatzen duena ez da precisamente Espainiarenganako edo Frantziarenganako erlazioen arteko analisi bat, ez bada euskaldunonganako guk gure buruarekin daukagun erlazioen analizia da. Eta orduan poema bera olako tratatu politiko edo identitario bezala uler daiteke, eta guk hortik analizatu nahi dugu. Jose Azurmendiren poema zentsuratua izan zen. Galdera ona da, eta alderdi hori Mariak landuko badu be, nik badakit batera ibili garelako lanean, oso zaila dela garaiko harrera eta garaiko momentua ulertzea. Batez ere, ez dagoelako momentuko aldizkari eta irakurketetara errez iristeko modurik. Orduan, zergatik zentsuratu zen, pentsatzekoa da planteatzen dituen gaiengatik, eta batez ere hori da, planteatzen duen euskal identitate motagatik batez ere. Okerrez banago, 79 izan zen Euskaltzaindiak eta euskal eragileak egin zuten Euskara Batuaren aldeko lehenengo batzar horietako bat, eta kontu hori da, garai horretan eztabaida irekita zegoen gaur egun emanda bezala ematen ditugun kontu batzuen gainean, eta identitate kontuak horietako bat ziren. Bai eta maiuskulaz gainera, berez guk hori da aldarrikatu nahi duguna. Azurmendik bere garaian horrela erabat argi ikusi zuen arazoa, euskaldunok gure buruarekin daukagun arazo hori, oraindik gaur egun ere bizirik dagoela, eta gainera ia demokrazia sartu zen garaitik oraindik ere sakonago egin dela arazo hori. Poemaren irakurketa kritikoa egin zuten. Bi parte izango ditu ponentziak, hasieran Maria hasiko da hori olako garaiko situazio batekin, eta gero gaur egunera ekarriko du pixkat ulertzen nola garaiko arazoak oraingoak ere badiren, eta orduan behin pixkat kontekstu ulertuta, gero poema irakurri egingo dugu, entzun ere albada olako grabazio batean edo, eta gero nik egingo duana da poemaren analisi kritikoa. Hau da, poema bera irakurtzea da ni helburua, hemen erabiltzen ez diren tresna kritikoekin. Nik erabiltzen ditudanak dira pizkat arraroak badira ere, postkolonialak eta postestrukturalismoa. Hemen oso 19. mendeko azterketak egiten dira, eta orduan pizkat ideologia eta aztertzeko tresnak ekarri nahi ditugu poema hau ulertzeko. Nik ere egia esan oso ondo ez dut ezagutzen, badakit hori 78an zentsuratu izan zela, eta gero okerrez banago 80ko hamarkadan argitaratu zela, aparteko argitalpen baten, eta egia esan Jose Azurmendi ezagunago egin duen filosofia lanengatik, ez literatur lanengatik. Baina guk hori ere planteatu nahi dugu. Nola literatura ez dela horrela urrunetik kontemplatzeko objektu burges horietako bat. Berez,
Jose Azurmendiren proiektu filosofikoa eta poetikoa oso lotuta daudela, eta ardatz-ardatzean dagoela hori euskalduntasunaren planteamendu oso interesgarri bat. Hizkuntzari dagokionez, horrela, hizkuntzari dagokionez bere-berean, esan daiteke, ezetz, hizkuntza gramatika bezala ulertzen badugu, baina berez hori dauka aldarrikatu nahi duguna. Poema honek ulertarazten digula hizkuntza ez dela gramatika bakarrik. Eta hori bada aurrera pauso bat poesia irakurtzeak orduan. Behin ulertzen badugu hori, poema ez dira hitzak bakarrik edo hitzak ez dira gramatika bakarrik, orduan ulertzen dugu atzean ideologia dagoela, atzean badagoela proiektu politikoa eta hortik jo nahi dugu. Nik uste neurri handi baten badirudila euskal literatura orokorrean ematen duela euskal gizartetik urrun dagoela. Baina hori nik uste ez dela horrela lantzen diren testuengatik eta Jose Azurmendiren hau horrela da. Jose Azurmendiren poema honek egiten duena da gizarteratuera bat poesia eta gizartera eraman oso hizkuntza aksesible baten, baina holako ideia konplexuekin edo aztertzeko ideiekin poesia bera. Literatura eskolak ateak zabalik ditu irakurle eta zaletuentzat. Berez hau da lehenengo aldian nagoela literatura eskolan, eta niri berez oso ideia interesgarria iruditzen zait bi arrazoiengatik. Bata zuk esan duzunagatik, hau da irekia delako eta ez delako literatura mundu akademikora edo unibertsitate mundura eramaten ez, hortik atera eta herrira eramaten delako, eta bestalde batetik itinerantea delako. Hau da, ez dagoelako Euskal Herriko leku batean finkatuta eta hilan aldatu egiten delako ponentziak ematen diren lekua. Eta orduan, horrek ematen dio proiektuari bere indarra, hau da, herriari irekitzen diolako eta gainera herria bere osotasunen hartu nahi duelako. Ibai Atutza Fahrenheit aldizkari digitaleko zuzendariata. Bueno, aldizkari hau da literatur kritika aldizkaria da, eta interneten dago, www.laubosbf.com da, eta hemen egin nahi duguna batez ere hori da. Euskeraz ere argitaratzen ditugulako artikuluak, eta euskerara itzultzen ditugulako jasotako artikulu guztiak, eta egin nahi duguna da Azurmendiren poemak askotan planteatzen duena, edo orain azaldu duguna, ez? Hau da, literatur kritika herriari ematea eta gainera baliagarri izatea gaur egungo egoerak ulertzeko, eta gutxi gorabehera hori da, eta literatura ulertzeko forma berriak ere lantzen. Berez, aldizkari elektronikoa da eta aprobetxatzen dugu interneten dagoela mundu guztiari irekia egoteko. Hau da, 4 hizkuntzatan argitaratzen dugu, inglesa, gaztelera, katalana eta euskera, eta mundu guztiko artikuluak jasotzen ditugu, mundu guztikoak esan nahi dut, estatu batuetatik hasi edo Latinoamerikara edo Afrikara, eta orduan jasotzen ditugun artikuluak gai literaturaren eta kultura ikasketen inguruko dira beti, egiten duguna da beti itzuli 4 hizkuntza hauetara. Eta orduan, euskerari nik uste ematen dion indarra norri baten hori da. Euskal literaturi ikasketak mundura irekitzen ditu eta alderantziz, bi bideak egiten du. Mundua Euskal Herrian sartu eta Euskal Herria mundura ireki. Literatura eskolak ibilbidea Bilbon hasi bazuen, asteburu honetan, larunbatean Tolosan izango du jarraipena. Mikel Laboaren hizkuntzak izango dituzte aztergai, Leire López Ziluaga eta Ibon Rodríguezekin.